Pozten nau, galdera hori entzuteak. Nik uste dut oso garrantzitsua dela arestian aipatu ditugun aldaketa sozial horiek guziak identifikatzea eta behar bezala ospatzen jakitea, asko kostatu delako aldaketa horiek lortzea, eta Nafarroako gizarte zibileko zenbait sektorek lan handia egin dutelako hori lortzeko, eta hori identifikatzen eta ospatzen jakin behar da, hain zuzen ere, alor instituzionalean aldaketa zailagoa delako. Nire irudipena da, bueno, argi geratzen ari da, ez? Zer nolako soka motzarekin daukaten loturik PSN Nafarroan, eta hartara aldaketa PSNren esku dagoen bitartean, edo PSN aldaketarako giltza dagoen bitartean, oso zaila izanen da, hori, gobernu aldaketa bat gauzatzea. Gogora datorkita Ingeru Epaltzak aurrekoan bere zutabe batean botatako esaldia. PSN gabe aldaketa oso zaila da, baina PSNrekin akaso ezinezkoa, eta akaso hori aztertzen hasi beharko genuke Nafarroan aldaketa nahi dugu, no? Ez da, eta nik uste dut oso ongi islatzen duela daukagun arazoa. Hauteskundeak aurreratuko dira ala ez, badirudi ez direla aurreratuko, baina aurreratuko balira ere hauteskunden ondotik gobernu alternatibo bateratzea PSNrekin oso lantzaia iruditzen zaila.